Getxoko udalak talde politiko guztiek babestutako ekimen bat sustatu du gure hirian jarduera ekonomikoa bultzatzeko enpresa sektore desberdinen adostasunaren bidez. Ekimen horri enpresen konsulta foroa deitzen zaio, eta harentzat ezinbestekoa da zuk enpresa gisa bertan parte har dezazun. Baina zer da enpresen konsulta foro hau? Erreza. Enpresen eta udalaren arteko elkarrizketa eta lankidetza publiko-pribatuaren eredu berria da. Mahai sektorialak eraketari esker, enpresek beren ordezkarien bidez helarazi ahal izango dituzte beren sektoren aurrerapenerako garrantzitsutzat jotzen dituzten proposamen eta proiektu guztiak beti ere horizontalki lan eginez eta adostasuna arau gisa izanez fase guztietan. Eta nola funtzionatzen du? Sektore bakoitzak bere maila sektoriala izango du. Hasiera batean, honako hauek egongo dira ordezkatuta. Ostatuak, merkataritza, ostalaritza, interpretazio zentroak, gidak eta bidai agentziak, kirol aizaldia, taxiak eta jarduera enogastronomikoak. Gainera, etorkizunean, Getxoko enpresa ehunean, funtsezkoak diren beste sektore batzuk ere izan nahi ditugu. Hala nola, sormen kulturala, kirola eta ongizatea eta beste zerbitzu enpresa batzuk. Zer egiten da mahai sektorialetan? Mahai horietan, sektorearentzat interesgarriak diren proiektuak eztabaidatu eta aztertuko dira eta lehentasunak ezarriko dira foroan zeintzuk aurkeztuko diren erabakitzeko. Erabaki oro, adostasunaren eta helburu komun baten alde lan egitearen ondorioa izango da. Beti udalerriaren onerako. Mahai sektorial bakoitzerako hautatutako ordezkariek, hasieran 10 izango direnak, kontsulta foroan parte hartuko dute. Foro horretan, Getxoko udaleko teknikariekin bilduko dira eta mahai sektorialetatik eratorritako proposamenei helduko diete, xehetasunez aztertuz eta ikasiz. Lehentasunak ezarri eta proposamen horien jarraipena eta ebaluazio nola egingo den zehaztu ondoren, zer gertatzen da horiekin? Kontrasteko mahai politikora pasatzen direla. Bertan, teknikariek eta talde politikoek aholkularitza foroaren proposamenak aztertu eta ikasiko dituzte. Elkarrizketa irekiko gune hori izango da proposamen bakoitzetik sortzen diren beharrak eta aukerak aztertuko dituena eta bere ondorioak udal gobernu organoetara bideratuko ditu, horiek izango baitira azken batean, proiektuak gauzatzeko aurrekontu egokiak onartuko dituztenak. Nola parte hartu ekimen honetan? Hasieran esan dugun bezala, zu enpresa gisa funtsezkoa zara honetan. Mahai sektorialetan parte har ezazu eta zure sektorea hobetzen eta bultzatzen lagunduko duten proposamenak iradoki edo egin itzazu. Gero, zure ordezkaria forora eramango ditu. Guztion artean, Getxoko jarduera ekonomikoa bultzatu eta babes dezakegu. Hemendik aurrera, ideia bakoitzak balio duelako.